Euskal Herria Bilduren iritziz, Bizkaiak gaur egun bizi duen egoera arduragabekeria politiko eta instituzional larria da. Bizkaiak ez ditu 2013ko aurrekontuak adostu, eta are okerrago, horretaz eztabaidatzeko datarik ere ez dago oraindik. Egoera horretan dagoen herrialde bakarra gara. Gure herrialdean argi eta garbi ikusten ari gara zen olako arazoak dituen Eusko Alderdi Jeltzaleak akordioak izteko. Eta baita be, zelako gabeziak dituen bizkaitxarrok pairatzen ari garen egoera sozioekonomiko larriari aurre egiteko. Ezinbestekoak diren aurrekontuak modu egokian kudeatzeko. Eusko Alderdi Jeltzaleak kudeatzeko gaitasuna duela errepikatzen du behin eta berriro. Akordioak lortzeko prestutasun osoa duela. Borondateak batzeko gauza dela. Eta harro agertzen da, sarritan horregatik. Baina Bizkaiko aurrekontuei dagokionez eta herrialdeko bigarren indar politikoa garenokin, bi kontaktu baino ez dira egon. Lehenengoa, aurrekontuak aurkeztu zituenean, eta bigarrena, balizko negoziazio bati heltzeari begira. Berebiziko garrantzia duen eztabaida ukatzen ari zaie bizkaitxar guztiei. Eta aipatu behar da, kontestu honetan, Eusko Alderdi Jeltzaleak Bizkaiko Batzar Nagusietako mahaitik kanpo gauzkala oraindik, eta modu horretan erabaki garrantzitsua batzuetatik kanpo utzi egiten gaituela. Geroztik, Jose Luis Bilbao, bai bere aurrekontuak desagerturik daude. Eta bitartean, puntu batzuk ezagutzen ari gara. Adibidez, gehien daukanak gehiago ordaindu behar dituen duen printzipioa eta zerga politika progresiboa bertan bera utziz. Are larriagoa da, hala ere, Jose Luis Bilbaoren taldeak akordiotara iristeko erakutsi duen gaitasun eza. Larrialdi egoeretan irtenbideak bilatzeko duen defizita. Lau ezetara beraik zabaltzen duten ardura eta egonkortasunetik oso urrun Eusko Alderdi Jeltzaleak kromo trukaketaren aldeko apustua egin du. Arabakoak Bizkaikoen truke. Pentsatuz, ziurrenik, beraiek azten dituz gero, PPek aurrekontuak aurrera atalako lituzkeela. Eta argazkian, Mariano Rajoy eta Carlos Urquijoren alderdiarekin batera, agertu behar izan gabe, Bizkaian beraiek arazori gabe aprobatuko zituztela. Baina kalkuloak ez zaizkio ondatera. Eta Eusko Alderdi Jeltzaleak denpora irabaztea erabaki du. Gernikako osoko bilkura, ardura gabe eta gardentasunik gabe atzeratu du. Eta berriz ere, zenbakiak egiteari ekin dio. Baina oraingoan, ez hainbeste, Bizkaiko aurrekontuak onartzeari begira, baizik eta berriro, beste kromotrukaketa bat egiten saiatzeari begira. Bide batez, Euskal Autonomi Erkidegoko aurrekontuak ere adostu nahian. Euskal Herria Bildurentzat, Bizkaiko aurrekontuek sekulako garrantzia dute. Tresna garrantzitsuena da, kromotrukaketa baten menpe jartzeko. Jendeari bizkarra emanez. Eta are gutxiago, egungo egoera sozioekonomikoan. Hori dela eta, dei egiten diogu Eusko Alderdi Jeltzaleari, behingoz, ager dadin eta arduraz eta gardentasunez jokadezan. Akordioak albidetzeko. Eta gure apustua, berretzi egiten dugu, aurrekontu sozialen alde. Milaka bizkaitar, pairatzen ari diren larrialdi egoera honi aurre egin al izateko. Pertsonen zerbitzura eta esporlanaren zerbitzura egon behar duen aurrekontu eredu bati heltzeko gure prestutasun osoa dugu. Enplegua sortzeko politika aktiboak abian jartzearen alde egiten dugu. Bizkaiko errekuperazio ekonomikoa sustatzeko eta arreta berezia ipiniz eskualdetan planen aktibazioan. Halaber, gizarte ekintza zaila indartzearen aldeko apostua egiten dugu. Zail horrek oso aurrekontu eskasa dauka une honetan. Eta menpekotasunaren legean egindako murrizketak eta diputazioko zaintza sektoreko lanbaldintza prekarioak eskutatzen ditu. Eta hori guztia, oraindik Bizkaiko azpiegiturarik handienak, Supersur delakoak, utzi duen zulo ekonomikoa ordaintzen hasi gabe gaudenean. Horretan, etekina atera duten bakarrak proiektuko konstruktorak izan direlako.